Thank you. Bueno, kaixo, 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 bai, orain. Kaixo, arratsaldon guztioi, buenas tardes a todas y bienvenidas a este... Ongi etorri, hizketaldi berri honetara, nesten barruan eskaintzen duguna, zinema ikasleen nazioarteko topaketa honen barruan, agenda 2030 babesarekin egiten dugu, hau. Eta gaur gurekin dugu Laura Carreira gaixo. Laurak oraintxe aurkeztu du bere lehen film luzea zinemaldian, duela 2 egun egin du aurkezpen hori, eta zorioneko gara, ze hemen daukagunik espainieraz egingo dut, eta berak ingelesez. Beraz, itzulpena beharko baldin baduzue, oraintxe hartu gailuak, eta bestela aurrera jarraituko dugu. Ez dut nik esango film hau zertaz doan, baina nik uste dute mahai gainean gai asko jartzen direla. Azkar hitz egiten dut, ezta? Bai, konfiantza neukan, baina bai, egia da, azkar hitz egiten dudala, baina polikiago egiten saiatuko naiz. Nik ez dut esan behar zertaz joan film hau, baina bai uste dut jartzen dituela mahai gainean zenbait gai, garrantzitsuak direnak, eta zineman ez direla ikusten ikusleak beraien iritzi propo izan dezaten lanaren kultura, kapitalismo, basatiak nola eramaten dituen aurretik pertsona bat baina gehiago, eta horregatik uste duz film hau oso beharrezkoa dela, oso garrantzitsua. Beti galde berarekin ekiten diogu, jakin nahi nuke nondik sortu zen, nola hasi zen film hau. Eskerrik asko galdera horrengatik. Nik uste dute film laburrak egin nituenean, jada saiatzen ziren erreparatzen lanarekin daukagun harremanari. Orduan, hor ideia batzuk hartu nituen halako batean film bat egiteko esperantzarekin. Azken film laburra egin nuenean, hor gaia izan zen prekarietatea lan munduan, industria logistika zegoen lekuetara jo nuen, hor lan prekario asko ikusten zen, eta Picker pertsonaia hori ikusi nuen, oso pertsonaia interesgarria da, 10 orduko lanegunak ditu Picker batek, produktuak aukeratzen dituen horrek, eta zerbait amaitzen duen bakoitzan berriro abiatu behar du, eta orduan elkarrizketa asko izan dituen hautatzaile hoiekin, eta orduan gauza hoiek guztiak gidoian sartu nituen. Beste kontu bat izan zen, biltegietan lan egiten duten aukeratzaile horrek edo hautatzaile hoiek migratzaileak izaten dira, duela 12 urte ni Eskoziara joan nintzen, eta orduan zentzua zeukan, horri buruz idaztea, Neronen eskarmentuaren berri ere eman nezakeen film horretan, batez ere lehenbiziko urteetan, oso sentipen bereziak izan banituen. Film laburra aipatu duzu, The Shift, eta aurrerapen moduko bat da nire ustez filmari dagokionez. Nolako esperientzia izan da hori laburretik luzera pasatzea, eta gero ikerketa prozesua, orain zerbait esan duzu, baina kazetari batek prentsaurrekoan esan zizun, nola Eskoziaren zati hori islatu zen nuen, Eskoziari buruz askorik egiten ez dana eta ze garrantzia duen. Alegia, hau egin ohi den, ala ez, ohikoa den, ala ez. Laburretik luzera pasatzeari buruz, oso naturala zirudien, ziurrenik gaiak hor zeudelako film laburretan.
The Shift 3 egunetan filmatu nuen, eta aldiz film honetarako 25 egun behar izan dituen, beraz hor aldaketa handia egon zen. Bolada batean damutu zitzaidan, orain jada ez, baina garai batean hori pertsonaia asko neuzkan, eta gero halako batean erabaki nuen aldiro pertsonaia baten inguruan lan egin behar nuela. Pertsonaiak hor daude, ez dute erraz konektatzen, baina bakardadea ikusten dugu, nahiz eta jende asko egon pertsonaia nagusiaren inguruan. Idazten ari nintzenean, esan bezala, pertsonaiak erantzi hasi nintzen, baina azkenean konturatu nintzen, gehiegi zeudela, ez? Eta orduan, 55 laguneko edo aktore casting bat egin behar nuen, gehiegi izan, elkarrizketak filmatu gabe neuzkan, eta orduan, horrek beldurra handia eman zidan, ezta? Eta horregatik, egin nuen, eta ondo aterako zela esperantza izan nuen, eta egia esan zorionekoa izan nintzen, jende zoragarriarekin lan egin bai nuen. Hori izan estrategia, ez? Berez oso ona dan jendearekin lan egin, eta horrela neronek ez ditut ez dakidan gauzak egin beharko. Transizioa beraz izan zen ziurrenik erronkarik handiena. Beste gauza bat ere bai, filmak berak gauza asko erakutsi dizkit, bidaia bat delako. Beldurra ematen du, film luze bat egitea, mendi batera igotzea bezalako zerbait da, baina konturatu nintzela bakarrik ari taldekideak nituela, talentu handiko jendearekin, argazki zuzendariak eta beraz hor elkarlana zegoen, nuen dena nik erabaki behar, eta orduan, lasaitu hartu nun, ez? Zeintzen beste galdera? Bai, Eskozian gai hau, egoera horiek bizi diren, ala ez, bai lanaren inguruan. Bai, Eskozia da leku handienetako bat, ez, horrelako banaketa lanak egiten direnak, ez, banaketa lan gehien egiten direnak, eta orduan, erraza zen jendea ezagutzea, ez, lagunen lagunak, lan horiek egiten zituztenak. Nik ez dut lan hori egin, beraz, ikasi egin behar izan nuen, alderdi praktikoak, lanaren alderdi praktiko guztiak garrantzitsuak izan ziren, eta gero jakin nahi nuen baita ere jendeak ze pentsatzen zuen lanari buruz, zer iruditzen zitzaion interesgarria zela, zer egiten zuten lanetik atera eta gero. Gauza asko ziren beraz. Asko ikasi nuen elkarrizketa horietan, filmean gertatzen ziren horietan, hain zuzen ere, eta badago zerbait harritu ninduena, ez? Zenbat sexu jostailu aukeratzen ziren, ezta? Eta hori erabaki nuen filmean sartzea hori ere, ez? Hori dana biltzen zoaz eta filmera pasatzen da. Aurora isilik egoten da denbora luzean, eta horreko presio sentsazio bat ekartzen dizu, ezta? Ze nahi duzu zerbait esatea, laguntza eskatzea, norbaiti zerbait esatea, ezta? Nola landu zenuen gidoia? Ze hori guztia zaila da, ez? Gero gidoira eramatea. Bai, lanaren natura bera, izaera bera hori da, ez, bakarrik egotea, eta orduan, elkarrizketak beti kantinan gertatzen ziren, tabernan, eta hor besteen elkarrizketak entzuten ditu, eta hori lotuta dago filmaren gaiarekin. Esan duzun bezala, ez, komunikatu nahi hori, besteen gana heldu nahi hori, eta hori borroka bat da, hor borroka bat dago, ez, pertsonaiak bere buruarekin daukan borroka bat, berak nahi du komunikazio hori,
konbertsazio hori, elkarrizketa hori, eta horregatik nolabait estropezu egiten du, ezta. Isiluneak, isiltasunak asko landu genituen. Ze bere irudipenak, emakume honen sentipenak, adibidez antsietatea bar, bueno, hori nola bizi duen, horrek ze zaila egiten duen, ez, jendearekin konektatzea. Esango nuke hori zela lan egiteko modua. Eta material asko geneukan, muntaketa aretoan, ze haren aurpegiak hainbeste esaten du, ezta? Eta askotan laboratoriora iritsi arte eta dena ikusi arte, ez zara hainbeste jabetzen, ez? Orduan, espresio horiek guztiak erabili genituen, asko baitira. Zuzendaritzari dagokionez, esango nuke hor erabaki asko daudela, ez? Gauza asko adierazteko, espresatzeko, irudien bidez, zen nolakoa izan zen prozesu hori? Baita ere pertsonaiak erakusteko modua, enkuadro oso bereziak daude, Aurorarenak oso itxiak, bere pixuki denak asko zirekiagoa dira, eta bar, eta bar. Filmaketaren aurretik, argazki zuzendariak dokumentu bat sortu zuen, edo sortu genuen bion artean, zenolako printzipioen arabera lan egingo genuen. Eta saiatu ginen, horiek gaiari lotzen. Eta hor gaia bakardadea zen, sentipen moduko bat zegoen hor, oso sendoa, irudi baten bidez eman zitekeena. Beste alderdi batzuk ere, bai, adibidez jatekoa, ez? Gero eta janari gutxiago dago, eta gero garrantzitsuagoa da. Eta hori guztia, horretaz guztiaz jabetzen gara, konturatzen gara, ez da? Azukrea botatzen dio kafeari, azukre asko, edo txokolate bat, edo horrelako zerbait, bidaia horretan berarekin goaz, eta ikusten dugu berak ez duela laguntzarik eskatzen, baina hor gako bisual batzuk badaude, eta ikusleak badaki ze gertatzen ari den, beste inor ez bada jabetzen ere. Erabaki horiek guztiak esperientzitatik datoz, ikuspegitik, klaustrofobia irudipen horretatik, mundua gero eta txikiagoa baita. Kokapen edo lokalizazio benetakoetan geunden, eta adibidez, sukaldera jotzen ginenean, hor pareta bat zegoen, eta horren kontra kokatzen genuen, zertarako perspektiba gogor bat, ikuspegi gogor bat lortzeko, gauza bera fish and chips tabernan. Hor ere paretaren kontra dago, eta beste guztiek espazioa daukate beren inguruan. Bueno, horiek izan ziren guk egin dituen aukerak. Kamarak nola begiratzen dion, hori filmaketan zehar gertatu zen, ez? Une jakin batean, iruditzen zitzaidan gertuegi hurbiltzen ari ginela, eta karalekin hitz egin nuen, esan nion, bueno, mugitu ezagun kamera pixka bat, albo aldera, ze borroka hori bizitzen ari den bitartean, hilabete amaiera iristeko, eta hor bizirauteko, egun ez egun, hor lotxa moduko sentsazio bat, sentipen bat sortzen da. Eta hori guztia oso ondo adierazi ziteken kamera mugituz, pixka bat albora, pixka bat gauzak eskutatuz. Bueno, hor gero badaude pertsonaia batzuk, ez direnak benetako pertsonaiak, diruaz pentsatzen ari naiz, ez? Ordaintzea, diru eskatzea, edo gonbidatzen dutenean, ez? Hor antsietate moduko bat antzematen dut, ez? Edo onartzen duenean kanpora joatea, festara joatea, eta bera pentsatzen doi, ama, dirua, eta oso presente dago, ez? Ez dut uste hori anoikoa denik, ez da? Oro har ez da horretaz hitz egiten egunerokoan, ez da? Bueno, jakin nahi nuke zergatik erabaki zenuen hor txertatzea, ez da? Nik film asko ikusten ditut, eta inoiz ez da azaltzen pertsonaiek zer egiten duten, eta badirudi ez daukatera arazorik diruarekin, baina niretzat garrantzitsua zen horrelako mugak dituen pertsonaia bat
izatea. Ze uste dut errealistagoa dela nolabait. Erabaki bat hartu nuen, jakina, hori horrela izan zedin, bera saiatzen da hori eskutatzen. Baina garrantzitsua da guk hori jakitea eskutatzen saiatzen ari dela, baina hori bizitzen ari dela. Ez da bakarrala ere, besteek ere bizi dute hori, ez da beraren arazoa, bakarrik. Zinema soziala askotan saiatzen da oso onbera izaten, gauzak asko azpimarratzen, edo esaten dizuten noiz sentitu behar dezun pozik edo triste eta bar. Eta hemen berriz iruditzen zaite distantzia bat jartzen dela, ez? Ikusleak pentsa dezan nahi duen hori eta pixka bat soseguarekin, ez da? Ze, bueno, egoera konplexuak egon badaude hor, baina gerora pentsa dezakenak, ez? Edo horretaz osnartu daitekenak. Zure erreferentzien berri ematea gustatuko litzaidake film honetan eta zure zineman oro har. Zein da zure ikuspegia horri dagokionez? Bai, nik uste dut gidoiaren lehen bertsioetan beste norabide batean abiatu nintzela. Baina gero konturatu nintzen ez zela norabide egokia. Gauzak kentzen hasi nintzen orduan. Eta une jakin batean beldurtu egin zirenekin lanean ari zirenak, ze beldur ziren filma etzela nahikoa dramatikoa izango, alderdi batzuk ezabatu nituelako. Nik enekien funtzionatuko zuen. Baina, bueno, konfiantza behar nuen eta pentsatu nuen, bueno, utziazue horretan saiatzen eta ez badu funtzionatzen, barkamen eskatuko dut eta listo, baina erreferentzi dagokienez, bai, errealismo soziala nola ez. Gehien bat hori, ez da, horrek zabaldu zizkidan ateak, baina badira 3 film lagundu didatenak nirea egiterako. Barbara Lauden zinemagilearena da bat. Ez da errealista, baina pertsonaia bati jarraitzen zaio eta ikusten dugun zein nolako borroka egin behar duen pertsonaia horrek ez baitu mundu hori ezagutzen. Beste film bat ere gustatu zait, oso gustatu ere. Eman Naomirena, kasu honetan pertsonaia konsumitzen ari da lanaren ondorioz. Eta gero, filma idazten ari nintzen bitartean, 3. batera ikusi nuen, non pertsonaia batek oztopo batzuk aurkitzen zituen. Pertsonaiaren estudio moduko bat zen, ikasketa moduko bat, ez? Eta orduan, bueno, pixka bat ikusten nuen horrelako zerbait egiteko gai baldin banitzen, oso pozik geldituko nintzela, ez? Horrelako filmek lagundu naute. Ez dakit ote dagoen galderarik, ikusleen aldetik? Ez dago? Barkatu, aria galdu dut. Azken galdera egiten diotenean lan elkarrizketa horretan, bizitza sozialaz galdetzen diote, zer egiten duen lanetik kanpo, baina berak ez dauka denborarik. Bere izaera sortzeko edo eraikitzeko, ez? Badirudi privilegio bat dela zalaitasunak eukitzea, izaera bat eukitzea. Orduan, jakin nahi nuke ze garrantzia daukan hori islatzeak filmean, ez da? Ze uste dut badela jendea bizitzak eramaten dituena eta beste zertarako denborarik ez duena, ez? Bai, guztioi normala iruditzen zaigu lan egitea eta bizitza osoan zehar lan egitea, baina hori nahiko harrigarria da, ez da? Ze jendeak ez du auzitan jartzen. Ez dut uste arazoa denik gaizki asko lan egitea eta gutxi kobratzea, bai, hori jakina, gai oso garrantzitsuak dira, baina arazoak are handiagoak dira. Lan egin behar duzu bizirauteko, ze fakturak ordaindu behar dituzu,
hilabete amaieran. Eta ez da lanak zure bizitza definitzen zaituela, baizik eta gero hain denbora gutxi daukazula zure izaera eraikitzeko. Eta hori entzun nuen elkarrizketa askotan, ez da? Jendeak esaten zuen aisialdiaz, eta esaten zuen nekatu eginago, eta etxera joaten naiz, atseden hartzeko, eta nik hori ulertzen dut, lanak asko eskatzen dizulako fizikoki, eta horrek eragina handia dauka gure bizitzeko moduan. Zentenok horrela biziko bagina, orduan ez genuke denborik izango besteak zaintzeko, edo, bestelako gauzak egiteko, ondo pasatzeko eta bar. Eta orduan, dena lanak definitzen ez duenean asko irabazi dezakegu. Bai, hirietan badirudi aukera guztiak bertan daudela, baina jakina, aukera izan behar dezu gauza horiek egiteko. Lan gehiago izan dezakezu, era guztietako eskaintza daude, baina ez baldin badaukazu dirurik horiek egin alizateko, horrelako bilbe berezi batean sartzen zara, ez? Telefono mugikorra ere hor dago, badirudi berak hori behar duela isolatu alizateko, ez? Ihes egiteko, baina baita ere lanerako, ez da? Ze hori da konektatuta egoteko modua, baina adibidez matxura bat ordaintzeak esan nahi du, beste zer ezingo duela egin, ez? Orduan kontra esan bat dago hor, ez da? Oso mingarria esango nuke, eta oso ondo ikusten dena, oso ondo islatzen dena filmean. Bai, gidoia idazten ari ginenean horretaz hitz egin genuen, ez? Jendeak epaitu egingo du mugikorra konponduko duelako, ez? Jendeak esango du, bestera batera erabiltzezaken diru hori, ez da? Baina oso tresna garrantzitsua da, baita lanean ere, app bat erabili behar baitu. Orduan azkenean, iruditzen zitzadean, arraroa izango litzatekeela benetan jendeak errua botatzea mugikorra konpontzeagatik. Orduan, ez dago argi zergatik di joan ez beranzko bide horretan abiatzen. Mugikorrarekin hasi zen, ez dakit interneten begiratu dezakezu zenolako lan baldintza penagarriak dauzkaten horrelako lekuetan, eta beste norabait joan ziteken, baina filmean aurrera egin ahala, leku ilunago batera biatzen ari ginela ikusten genuen. Ez da bakarrik nekatuta dagoela, hor kalte bat bizi duzu, eta horrek kaltetzen du bestekin daukazun harremana. Bestelako eraginak, bestelako ondorioak daude. Film politikoetan zaila da hori ikustea, hainbeste kritikatu daiteke, hor agertzen den horretan, zure ikuspegiaren arabera erantzungo duzu, zenolako ekarpen egin dezaiokezun horri. Hemen Auroraren pertsonaia ez da paitzen, baina ez du pena hartzen ez da ere. Nik uste dut pena senti dezakezula, ze egoera gogorra da, baina esango nuke, zuk oreka bat mantentzen duzula, oso zaila da hori, horrelako egoera batean. Eskerrik asko. Nik uste dut berak nolabait izkutatu egiten dula bere egoera, eta hortik datorrela, berak adibidez diru eskatu izan balu eta jendeak ukatu izan balio askoz dramatikoagoa izango zen. Efektu dramatikoak etorriko lirateke hortik. Ikusi nuen hori egiteko arriskua bazegoela. Nik enuen horretara iritsi nahi. Enuen horretan
erori nahi, eta hor erronka handia bizi izan nuen, ez? Erabaki hori defendatzea erronka handia izan zen, ez? Eta ezin nuen defendatu filma bukatu arte, ze nola jakingo dugu diru zailtasuna dauzkala ez badugu esaten. Bueno, nik uste dut, baietz, egongo dira, xehetasunak horren berri emango digutena, baina, klaro, filma ez daukazu oraindik eskuetan, eta ezin duzu frogatu funtzionatuko duela, eta hori ikusiko dela. Zure lehen filma da, gainera, arriskuak hartzen dituzu, hau ez duzulako lehen egin, beraz, bueno, deser oso xamar zaude horretan, ez? Bai, probatu behar hori, eta gero frogatu beharra ere bai. Ze hemen zinema ikasle asko dauzkagu eta film laburren bat aurkeztu dute hemen. Orduan, interesgarria izateke jakitea zenolako erronkak izan dituzun lehen film luze hau egiterakoan, zenolako esperientzia izan den. Ba, erronka asko izan ditut, zaitasun asko, baina laguntza asko izan dut, ekoiztetxearen aldetik. Ken Loachen filmak egin dituzte beraiek, eta orduan, bueno, oso irekiak zeuden zenbait gauzatara, beste enpresa batzuek behar bada ez zuten hori egingo. Ba, adibidez, aktorekin lan egiteko moduan, edo benetako kokapenak edo lokalizazioak erabiltzea, ia modu kronologiko batean filmatu behar izan genuen, eta orduan horrela ikusten dugu bidaia batean abiatu garela. Baina hor jauzia handi bat dago, ze film laburra egiten duzunean, esaten duzu, bueno, hau aurkitu dut, eta funtzionatzen du, bai. Baina gero, film luzea, asko zaundiagoa da, ez da? Norbait eskatu behar diozu, ordu eta erdiz esertzeko eta film hori ikusteko, eta ez dakizu erritmoak nola funtzionatu behar duen, behin filma osatu dugunean, edo muntaketa aretoan zaudenean. Erronka bat, bai, izan zen, baina zerbait egiten saiatu behar nuen. Ura zen une egokia, arriskuak hartu behar nituen, eta gertaziteken ez funtzionatzea, baina oraingoz dirudi gertatzen ari den hori jende gehienak ulertu duela, eta sotiltasun horrekin esango nuke irabazi egiten duela filmak, eta naiz eta pobrezia egoera ikusi, ez dago zertan denak tristezia izan, ez? Besterik gabe ikusi behar da, borroka batean ari dela pertsonaia hori hilabetea amaiera amaitzeko, eta hori ezkutatu egin nahi duela, ez? Lotsa sentitzen duela. Erruarekin lotuta dago hori, ez da? Nik ere sentitu izan dut hori, eta jendeak epaitu egiten du, ez? Zer egin duen pertsona batek? Nik esaten nuen, bueno, galdetu zenbat irabazten duen, ez da? Bai, egoera oso ridikulak ematen dira, ez? Adibidez, festa hori, egiten duten festa hori, ez? Esaten diete, asko irabazi dutela, etekin asko handiak lortu dituztela, eta jasangarritasun arloan aurrerapenak egin dituztela, eta nik uste hor trampa bat dagoela, ez? Jasangarritasunen, ze konpainia guztiek jasangarriak izan nahi dute, baina gero ez dute, lanaren mailan hor ez dute jasangarritasunik bilatzen. Ingurumenean bai, baina lan giroan ez. Eta beraz, iruditzen zait hori oso gaurkoa dela, gaurkotasun handikoa, baina oso absurdua, ez, aldi berean. Bai, batez ere historioaren puntu horretan oso zaila zaio hori jasotzea, baina hori da realitatea. Ze etekin gehien lortzen dituzten enpresek, lortzen dituzte oso gutxi ordaintzen dutelako. Eta uste dute teknologia aurreratuen atzean ezkutatzen direla, eta ez dutela horregatik lortzen dutela horrelako etekina, baina berreparatzen dizunean ez da hori. Jendeak 10 orduz lan egiten duelako biltegi horietan. Eta bitxia da, ze jende askorekin hitz egin dut gai honetaz. Eta askok, irain moduan hartu zuten txokolatina bat jasotzea sari moduan, ez da?
Eta, bueno, lana behar duzu, eta orduan, modu pasiboan entzun eta aurrera jarraitu behar duzu. Nik uste dute nahiko indarkeria dagoela kontzientzia horretan, ez? Eta hala ere hor jarraitu behar izatea. Bueno, jende askok esaten zuen hori, ez? Argi eta garbi ikusten duten zer gertatzen ari zen, zenbat irabazten duten enpresa horiek, eta argi ikusten zuten ze gutxi jasotzen ari ziren beraiek. Eta gizarte honetan desberdinkeria hori hor dago, jakina. Ez da bidezko gizarte bat. Hemen hasiko gara. Kaixo. Bulgariako kazetaria naiz, eskerrik asko filmarengatik, oso politia izan da, oso hunkigarria ere bai. Nik xehetasun bati buruz galdetu nahi dizu, ez dakit ondo ulertu dudan, biltegia bisitatzen dutenean, umearekin goxoki bat botatzen dio Aurorari, ahatei ogia botatzea bezalako zerbait da, ez da? Nola etorri zitzaizun irudi hori zure burura? Eta aktorei buruz profesionalak ziren, ala ez? Eskerrik asko. Nik tour bat egin nuen, biltegi handienetako batean, han Eskozian, eta oso esperientzia bitxia izan zen, eta konturatu nintzen ume asko juten zirela gurasoekin turroietara, eta uste saiatzen ari zirela pixka bat erakusten nundiz etozen paketeak, ez? Baina oso gauza bitxia izan zen. Oso arraroa iruditu zitzaidan, bisita gidatuak egitea, eta orduan horrek zirudien dena ondo zegoela esateko modu bat, baina bertako inorekin hitz egin gabe. Bueno, horretan oinarritu nintzen. Aktorei dagokienez, nahasketa bat egon zen hor, azentu ezberdineko jendea behar genuen, eta zaila zen aktore profesionalak aurkitzea azentu horiek egiteko, erresuma batuan, eta orduan, asko zabaldu genuen, inoiz aktore izan gabeko jendeari eta jende oso ona aurkitu genuen, ez? Erdi eta erdi gutxi gora bera. Batzuentzat lehen aldia zen film batean parte hartu zutenak, baina asko gustatu zitzaidan, benetan. Kaixo. Eskerrik asko. Eskerrik asko film eder honengatik. Galderak zerikusia dauka baita ere aktoren egin duzun lanarekin. Zenbateraino zegoen elkarrizketa prestatuta zegoen bezala esan zuten zehaz mehatz, edo nola eskatu zenien hitz egiteko adibidez sukaldean, oso errealista da hor ikusten dena. Pisu horretan, beraz, oso errealista da ikusten dena, baina beste galdera bat ere badu, ze xehetasun asko aipatu dituzu, beharrezkoak zirenak, garrantzitsuak zirenak filmean, bada bat, ikustera doanean zenbat diru daukan, eta Palestinar bandera bat badago hor, pegatina batean, eta bai, eskerrik asko horretaz konturatzagatik. Bai, propio jarri genuen, hor egon nahi genuelako. Aktorei dagokienez. Eta beraiekin izan nuen dinamikaz hitz egiterakoan. Horrelako pisuak ezagutu ditut, pisu partekatuak, eta, sukalde txiki batean bizitzeak, edo elkar bizitzeak, badaukaz zerbait berezia, ezta? Ze erresuma batuan badaude eraikin zoragarri batzuk, gero etxeak bihurtu direnak, baina logela asko dituztenak, eta jada ez dago egon gela bat, eta bar, ez? Eta, zer gertatzen da, horrela, etxe horren jabeak diru are gehiago lortu dezakeela,
ze egon gelan ere beste logela basatzen dutelako, ez? Horregatik ez daukazu, ez da armairurik ere arropa gordetzeko, ez? Eta aktore dagokinez profesionalak ziren, baina best profesionalak ez zirenak ere bai, entseguak egin genituen, eta orduan konturatu nintzen testu egokitu egin beharko nuela. Ze ez dakit poloniar batek nola esango luken esaldi bat ingelesez, Chrisena egiten zuenak. Bere iradokizunak egiten zituen beti, nik horrela esango nuke, edo lerro batek ez baltzuen funtzionatzen, saiatzen ginen improvisatzen. Eta gero, gauza batzuei heltzen genien, eta esan genuen, tira, norabide horretatik abiatuko gea, hasierako hartatik baino. Eta hori askotan gertatu zen. Adibidez, pertsonaia nagusia, pertsonalaren aretoan entzuten ari denean, telesailez ari denean, edo ez dakit lanaz, guraldiaz, eta bar. Nik uste nuen hoien denak elkarrizketetan ateratzen direla, batez ere jendea ezagutzen ez duzunean, oso aixalekoak izaten dira, baina baziren aktore ez profesionalak hori egiten zutenak, eta etzegoen ez da idatzi beharrik esaten nien, hitz egin zuen telesailei buruz eta gauza harrigarriak esaten zituzten, adibidez Amerikan horrek ez da, kanper batean galtzen dena, baso batean adibidez, edo true crime, krimenei buruzko telesailei buruz, hoie proposatu zituzten, ez da? Eta aktore ez profesional horien gandik sortu ziren, eta beraz, modu aktiboan ekarpen bat egin zuten, eta beraz horrez dago soilik nik esandakoa, ez? Beraiek oso natural, oso errealista egiten dute lan hori. Congratulations on the... Zorionak, filmarengatik, film osoan zehar. Suizidioaren gaia. Xehetasunen bidez besterik ez dugu jakiten, ez soka hori, emakumea dendan, hoien bitartez ikasten dugu, ez jakiten dugu. Interesgarria da nola erabiltzen duzun, nola lortzen duzun hori hasieran bai aipatzen da, baina gero ez. Eta parkean, dagoen estena horretan deno pentsatzen dugu bere buruaz beste egin duela. Ze beldur dio horri, ez da, filmean zehar, baina azkenean ez da hori gertatzen. Nik estena hori interpretatu dut, pentsatuz nahi duen gauza bakarra dela norbaitek zaintzea, ez, norbaitek besarkatzea, ikusten dugu nola heltzen dion gizonari, nola idatzi zenuen hori. Alegia berak plantak egingo ditu, konortea galdu dituen plantak egingo ditu, parke batean, lorategi batean, norbait konturatu dadin, nor dagoela, goxotasun pixka bate jasotzeko, edo beste interpretazio bat dago. Ez nik uste dute arrazoi duzula. Nik uste dute elkarrizketa egero, lorategira joan zela, atxeden hartzera, eta norbait etorri zitzaion esatera itxita zegoela lorategia eta alde egin behartzuela. Eta orduan erabaki hori hartzen du. Hemen geratuko naiz eta ikustagun zer gertatzen den. Pentsatu nuen hori oso interesgarri izango zela. Nik uste dut hori baino gehiago ere badela. Alegia nor garen esentzia hori erakutsi nahi dut. Besteak ajola zaizkigu, baina bizigaren modu honetan ez daukagu aukera handirik hori adierazteko, ez? Borrokan gabiltza eta oso espazio gutxi egoten da horrelakoetarako. Suizidioa lotuta dago osasun mentalarekin, hori da gai potoloena, alegia esperantza guztia galtzen duzu eta zeure buruaz beste egitea erabakitzen duzu. Eta
horri bere lekua eman nahi nion. Ikusten duzunean, iruditzen zaizu, behar bada egingo duela, arrisku bat, zegoela, ez, bide hori hartzekoa, baina nik uste dut ikuspegi kontu bat dela, ze konturatzen hasten da, hori ez, soka ikusten du, eta gora ekartzen dio, besteek zertarako erabili duten soka hori. Orduan, pertsonaia hasten da munduari modu ilunago batean begiratzen, erreparatzen. Badago zerbait ezkutatuta dagoena, Hoiek dira ezkutatuta dauden gauzetako batzuk, eta zaila da hoiei buruz hitz egitea. Orduan, pertsonaiari, pixka bat aixaleko hori irekitzen diogu, eta zerbaiten bila dabil hasieratik, hori da, sentipena, irudipena. Kaixo. Nik jakin mina daukat. Jakin nahi nuke barkatu ezakite galdera egin nahi duen. Espazio bat dekoratu behar izan zenuen, nolakoa izan zen prozesu hori? Egiten ari nintzen azterlana, ikerlana, interneten egiten ari nintzen eta konturatu nintzen, apalategi erraldoi horiek zeudela horrelako lekuetan, eta taldekidekin hitz egin behar izan nuen, ze denok biltegi zugarria irudikatzen genuen, baina azkenean ez da egia. Ia liburutegi baten pareko zerbait da, oso estuak dira biltegi horiek. Hala deitzen diete, liburutegiak produktuka antolatuta egongo dira, horixe uste nuenik, baina ez. Ez omen da horrela. Gidak azaltzen dizu ez dela horrela. Orduan, aztertzen hasi nintzenean, leku hauek oso ezberdinak dira, oso sail ezberdinak dauzkate, ze produktuak oso ezberdinak dira, askotarikoak dira, eta orduan, beste batzuek kontrako lana egin behar dute, iristen diren produktuak paletan jarri behar dituzte, eta berak alderantziz hartu egin behar ditu produktu horiek. Orduan, pentsatu nuen hoietako zati gutxi batzuk besterik ez genituela erakutsiko, ez? Hoietako 5 edo erabili genituen, eta bakoitzaren zati batzuk erakutsi genituen, eta behar bada horrela jendea etzen konturatuko denbora guztian leku berak erabiltzen ari ginela, eta gero bestelako teknika batzuk ere erabili ditugu, horrela handiagoa irudikatu ahal izateko espazio hori. Baina atzean. Kaixo. Ekoizpen prozesuari buruz galdetu nahi nizuen, bazkideak aukeratzerakoan, batez ere lehen film luzea izanik, zuk, jendeak seguruenik esango zizun, hemen dijun beharko zenuke, taldea, familia aurkitzearena, ez? Horri buruz hitz egitea nahiko nuke. Nik film laburrak egin dituenean, lehenbizikoa egin nuen, eta gero film luzea egin nahi nuen, eta jendeak esan zian ez beste labur bat egin behar dut. Eta enuen nahi, baina egin nuen. Eta une hartan, film laburraren ekoizlearekin lanean jarraitu nahi nuen, baina ezin zuen. Eta orduan pentsatu nuen, benetan aurkitu dut norbait, ez, bidelagun on bat, baina gero hasi nintzen zinemaldietara joaten, baina orduan eneukan horrela ekoizle bat. Eta lehen zirriborro bat idatzia nuen, filmaren lehen zirriborro bat, eta une hartan
ekoiztetxe Portugal bat hurbildu zitzaidan, jada beraiekin hitz egina nintzen, film laburrekin, elkarrekin lan egina ginenak, eta, orduan babestu egin nahi ninduten film honekin, eta jakina, koprodukzio batean egin zen, hori izan zen bidea Eskozian, ezta? Portugesa beneukan eta falta zitzaidan Britaniar aldea, eta orduan, ate batzuk ireki ziren, eta BBC Filmseko exekutibo batzuk aurkeztu zizkiaten, eta, azaldu nien zenolako filma egin nahi nuen, bazekiten ekoiztetxe bat behar nuela, eta Jack Thomas O'Brienekin harremanetan jartzeko iradoki zidaten, eta ura izan zen azkenean nire bigarren ekoizlea. Twitter bidez harremanetan jarri nintzen, aurkeztu aurreko egunean, eta nolabait bat egin genuen, ezta? Gogo handia zeukan film politikoak egiteko, eta une hartan bazekiten Ken Loachen filma azkena zela, eta orduan zinemagile berriak aurkitu nahi zituzten. Horrelako historioak kontatu nahi zituztenak, ez realitate soziala eta politikoa gai hartuko zutenak, eta orduan, hortik abiatu ginen, hizketan hasi ginen, eta geroztik ez diogu utzi hitz egiteari, eta izugarri babestu ninduten, asko lagundu zidaten. Orduan pentsatu genen nola lortu dezakegu, nola eraiki dezakegu film hau. Garai hartan, film laburran ere film laburrak arrakasta handia izan zuen, zinemaldietan mugitzen ari zen, eta beraz une egokia zen, une ona zen. Gero finantzaketa ikatik etorri zen, estatu portuguesaren ekoiztetxea, Estoziakoa ere bai, BBC Films, eta, azkenean une ezberdinetan batu ziren, baina une jakin batean ikusi nuen, neukala zirriborro bat, eta diru bila abiatu ginen, ekoizpenerako, eta 16 Films tartean zenez, pentsatu nuen ondoterako zela, baina azkenean ez zuten dirua lortu, eta atzeregin behar izan genuen, beraz, arazo batzuk izan genituen, atzeregin behar izan genuen, eta urte bete zain egin behar izan genuen eskaera egiteko, baina horri esker filma askoz hobea izan zen. Pozik nago, dirua berehala eman ez zidatelako, eta itxoinen behar izan nuelako. Congratulations, I think it was really interesting. Zorionak oso interesgarria izan da. Nire galdera honakoa da. Hurrengo proiektua zerbait esango diguzu? Lana da, lanari buruz. Bai, lan munduari buruz oraindik asko daukat esateko. Eta horregatik beste filmat egingo dut, baina oraingoan bulegoetara eramango dut, ze uste dute absurdo asko dagoela horrela, eta uste dute, oso divertigarria izango dela uste dut. Oraintxe garatzen ari naiz, 16 Filmsekin berriz ere, hurrengo filma nirekin egin nahi dute, beraz, oso kitzikagarria da hori. Ze, pixka bat hau idatzi nuen bezala idazteko asmoa daukat, horrelako zertzela batzu nahi ditu, dana lotu gabe dago, estena batzu baditugu, baina alako batean ideia horietatik guztietatik, zerbait atera beharko dugu, lekuak, estenak eta bar. Baina saiatuko naiz modu berean egiten, ze oso ondo pasatu dut. Y sobre el trabajo, no, o sea, sí me interesa un poco como... Lanari buruzari garelarik obsesio moduko bat da, ez da?
Baina egia da gure egunerokoan leku handi hartzen duela, lehen esan duzun bezala, ez? Askotan oso violentua da, ez? Lanean gertatzen dena. Eta beraz, gustatuko litzateke, bueno, esatean nondik datorren obsesio hori. Bai, nire lehen lana lortu nuenean edo egin nuenean, pozik joaten nintzen lanera, etorkizunera ilusioz begiratzen nuen, eta lanean hasi ondoren etorkizuna asko ilundu zen, jendeari erreparatzen nion, eta esaten nuen ez zaila den lagunak egitea, ze jende guztia lanean ari da, ez daukagu denborarik elkartzeko, eta gero gurasoei ere begiratu nien eta konturatu nintzen zenbat lan egin zuten, eta jabetu nintzen oso modu sakonekoan ere zeinen zaila den, ezta? Hasieran horrelako almazena handi batzuetan edo denda erraldoi horietako batzuetan lan egin nuen, eta, bueno, une batzuetan betzegon zer eginik, eta baino ez zuten nahi geldik egotea, ez? Eta orduan, besterik gabe, landariak urreztatu behar nituen, baina urreztatu ditut, eta ez, berriro egintzazu, ze ezin gara geldik egon, ez da, ni pentsatzen nuen, baina hau tontakeri bat da, lelokeria bat da, ez? Eta orduan, ez dakit, eleberri bat irakur nezaken, eta esaten ziaten, ezin nuela hori egin, ez? Eta orduan lan egiteko eskarmentu edo esperientzia horiek bat egin zuten, filmei buruz ikasi nuen garai horretan, ez? Eta orduan pentsatu nuen, inoiz ez gure buruari galdetzen, pertsona hauek nola lortzen dute hainbeste diru, nola egin dezaketen hainbeste gauza, ez? Eta nondik ateratzen dute denbora, batez ere. Eta ez dakit urte bete lehenagotik hau egin ahal izateko aukera eskatu beharko nukeen. Eta ez dakit frustrantea da, ez dugu ikusten nola lortzen dute hori dena, baina nik ez dut hainbeste lan egin nahi, ez? Denak ez du produktibitatea izan behar, ez? Eta orduan gure buruari galdetu behar digu, zergatik jarraitzen dugu modu horretan lan egiten daukagun teknologia guztiarekin, zergatik jarraitu behar dugu hainbeste lan egiten. Askoz denbora libre gehiago izan beharko genuke. Amaitzeko, eta pixka bat filmera itzulita. Esan duzu pertsonaiari etzeniola esperantzarik kendu, baina hala ere errealista izatea nahi zenuen. Eta uste dut horregatik azkenean gazi gozoa geratzen dela, ezta? Ze realitatea, alaxekoa delako, ez? Gauzak ez daukate zertan onbera izan, zentzu horretan. Orduan, jakin nahi nuke zergatik erabaki zenuen, horrela amaitzea. Bukaera amaiera asko kostazitzaidan. Aurreikozpenean erabaki nuen nengola ziur hori horrela izatean nahi nuenik. Enuen negatiboa, ez nuen eskorra izatea, baina errealitatea ere alakoa zen, ez? Azkenean lanera itzuli behar zuen, eta hori deprimentea zen. Orduan, amaiera ezberdinak idatzen dituen, eta oso frustratuta sentitu nintzen, enituelako gustokoak, eta une horretan, lanean ari ziren askorekin egon nintzen, eta horrelako lekuetan aritzen zirenek galdetzen nien, eta esaten ziaten begira, hau gertatu zait, eta ziurrenik gustatuko zaizu. Hasi zirela ikusten, egun batean lanera joan, eta ezin zutela lanik egin, internet erori zelako, eta orduan, sistema itzuli arte, jolasean hasi ziren, gerenteak, eta ez dakit karaokean, eta kantuan, eta ez dakit zer, eta orduan, humanizatu bezala egin zuten egoera une horretan. Eta lehen egunean,
esan zieten lehen eguna izan zela lankiden izenak ezagutu zituztena. Orduan konturatzen zara ze gutxi ezagutzen duten elkar. Eta hori da bilen amaiera. Ze erabat denboraz kanpo dago, baina nolabait adierazten dizu zer izan ziteken hainbeste lan egiteari utziko bagenio. Bueno, jolasteko aukera bat etorriko litzateke, bestelako bizitza bat izateko aukera bai, gazi gozoa bai, baina aukera hori beti hor dago, eta hori goratu behar da. Bai, beti daude aukerak, ez da, beti, bai, eskerrik asko.